Eta esan bezala, ba, gurekin ditugu lehendabiziko bi gonbidatuak, eskertuko diogu gurekin izatea eta gainera itxaron izana, hainbat kontu ditugulako hitz egiteko beraiekin. Biak oiartzuarrak dira, ea zemuz molatzen garen oiartzuarrekin. Ander, Iriarte batetik an zinemagile eta bestetik an epatu bezala Josu Errekalde, Sebastian Sarietan antolatzaile da bilena. Kaixo biei, kaixo Ander? Kaixo, egunon. Baita, kaixo, egunon, bai. Lehenik eta zurekin abiatuko gara, Ander, zeren okeraz banago, sari bat irabazi berritan etorri zara ona, lo gutxi eginda, hori ere eskertzen dizugu. Eta pixka bat azaldu ze sari den irabazi duzuna eta ze proiekturekin. Bai, atzo irabazi genuen lau haizetarako saria, lau haizetara da zinemaldiak daukan dokumentalerako koprodukzio bilgunea, eta atzo irabazi genuen horren saria, horrek ematen digu bidea proiektua garatu alizateko tutorizazio luze batekin, eta garatzen ari garen proiektua El Sonido del Crack da. Paco Etxeberriaren torturaren inguruko analizian oinarritutako dokumentala. Mamitsua beraz? Gogorra bai. Eta gogorra ez, gainera ari gara ikusten Paco Etxeberriak telebistan baduela saio bat ere, oso bestelakoa izango da lantzen ari zareten dokumentala, zer da aurreratu dezakezuna lan honetaz? Bai, lan honetaz aurreratu dezakena da, batez ere guk ematen diogun ikuspuntua giza eskubideen inguruan doala. Esan dezakeguna da, hitz egingo dugula torturaz, baina torturaz hitz handi eta tortura gainea baita ere pentsatu zer den tortura, redefinitzen saiatuko garela, eta hau dela bidai baten hasiera. Eusko Gobernuak egin du apostu bat estudioren bitartez, eta guk hori aprobetxatu nahi dugu montaz hitz egiteko. Baina ez gaude itxiak ere munduan zehar, eta honek gainea lauizetara bide hori ireki digu, olako proiektu gehiago aurkitzen balin baditugu gehitzeko, eta horrela ere Euskal Herritik haratago ere torturaz, Occidenten egiten den torturaz hitz egin alizateko. Zenbateko laguntza da sari hau irabazi izana alako proiektu bat aurrera eramateko? Ekonomikoki esan nahi duzu? Orokorrean. Bale, ekonomikoki honek ez dauka laguntza ikan, daukana da tutorizazio bat, ez dakitela zenbatean dagoen baloratua, baina askotan azkenean diru hori erabiltzen dutzuna hortarako da. Beraz, azkenean guretzako askoz baliagarriagoa da hau, baliagarria da ja bederen zinemaldian aukeratu izana proiektua, zeren proiektu asko aukeratzen dituzte, osea, proiektu asko aurkezten dira eta gutxi batzuk aukeratzen dituzte, eta irabazi izana, ba bueno, ja akreditazio bat ematen du, bai solbentzia aldetikan, eta baita ere guk nola dara magun proiektua, eta bueno, hori bai ezin dela dirutan ordaindu. El Sonido del Crack, esan behar da, ekoizpenan Irusoinen laguntza duzuela ere bai. Bai, oraingoz biak ari gara, begiratzen ari bara beste inor sartuko ote dan, eta ari gara ja koproduktore internazionalekin, Al Jazeerarekin hitz egin nuen, baita ere, bueno, estatuekin, baina esan dizut bidea oso luzea da. Eta oraintxe bertan Irusoinekin ari gara, eta benetan beraien laguntza inestimablea izaten, zeren beraiek daukaten egiteko jakituria, ba, olako proiektu delikatu batean asko estimatzen dut. Halere, zuen ekoiztetxea zein da, pixka kontatu ere bai? Bai, gure ekoiztetxea Mirokutena da, eta pentsatzen duten entzat, izen ez da japoniarra, ez dakit hemen oiartzuar batek jakingo duen alazera dine, baldak izuzer da Mirokutena, Iñaki? Nire Kutena? Mirokutena. Ez. Ba, Mirokutena da oiartzungo izaki mitologikoa da. Ara. Erdi gizaki erdi otxua eta aiako herritan bizitzen dana. Eta aurkitu nuen egun batean liburu batean eta zen nuen hau egun batean ekin gehatuko da. Eta ordutik enbueltakan abil eta esan genuen hau izan behar du ekoiztetxean izena. Eta aipatzekoa da, ekoiztetxe honekin nahiz eta proiektu hau lantzen ari beste batzuk ere badatu zela eta ez zaudetela gelirik alegia. Hauko produzio bilgune horretan izan duzue lantzeko aukera eta aurrera atera da, baina beste emat bat dituzu ez da. Bai, oraintxe bertan, urriaren 11ean hasiko gara gure urrengo filmarekin, Aitor Berezi Hartuak eta nik zuzenduko dugu, biek elkarrekin, eta bihar Dokamairu deitzen da. Eta proiektu honetan, ari gara saiatzen ez Dokamairu, gaur eta Euskal Sukaldaritza Berlian nola baita amalgamatzen bidai esperimental batean. Benetan, erronka polita. Bai, guretzako batez ere hartzen dugun bezala da bidei bat bezala. Hau, filme hau ingo dugu ondo pasatzeko, Baskuline Zenterrekin gaude, Kristonen ekipoa daukagu, eta hor gure premisa da goazen zerbait sortzera. Hor ze sortuko den, bueno, hor dakagu gure serendipia, ez? Josuak ez du ezagutzen Mirokutena, zer dan? Zubak izu Sebastien esariak zer diren? Bueno, pixka bat, bera ezaututa lehenago azaldu digu. Ola esango bazeniak nuk esakingo, baina berak ematen balin badu, ba, bere trajektura jakin da, jakin dezakezu noitik, nondik handioan. Horregatik gaino, zuarekin nahi dugu itzaien, justu. Ba, pasako ditu alkatxofa. Bai. Bueno, lehenik eta behin zorionak, Ander, benetan postutzen naiz, mila esker. Eta, bueno, aipatu dugu, Sebastien sarien antolatzaile zarela, besteien bat saltzen artean, Joseba, jakina da, hemen ere izan zaitugulako, baina, kasu honetan, Sebastienekin gehiago, eta esklusioa bat ekarri diguzu.
Bueno, bai, ba, gure sariaren izena, ez, Arratsaldean, beti ostiral honetan ematen da, Arratsaldeko 7etan hemen, justu, Kursaalen aurrean dagoen Kur Galerian, hor ematen da Sebastiane saria. Eta gaur ja goizean zuekin, ba, esklusiba moduan, edo behintzat medioetan lehenengoa, ba, esan dezakegu nori eman diogun aurten sari hau. Eta hemen ikusten du gainera zein den. Hori da, ehun da, hau erderaz gazteleraz dago, justu hemen bai. Donostian azaldu da. Filma, bai? Bintza, filma frantsesa da, eta euskeraz esango genduke ehun da hogei taupada minutuko. Ehun da hogei taupada minutuko, horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta zergatik hautatu duzu film hau, aipatu behar dagoeneko zurrola gutakan hitz egin dugula filmaz. Aha. Eta gainera kritika ona jaso dituela orokorrean, beraz zergatik jasotzen du? Bueno, ba, Sebastiane Satia sariak barkatu urtero, eta 18 urte badira honetan gaudela, saiatzen gera ba, LGTBI baloreak oberen tratatzen dituen pelikulari ematea, beraz, ba, beteta dago alde guztietatik, eta konkretuki sari hau pelikula honetara LGTBI balorez gain IESaren historioaren ba, reflejo bat izango zaigu zertikan. Pelikula honetan ikusi dezakegu historikoki urte batzuetan, 88, 89, 90 urte horietan zer nola bizitu zen IESaren aurkako borroka, konkretuki aktapen sorrera Frantzian, eta bueno, eta gero beste gauza asko gehiago ere pelikula honetan ikusi dezakegu eta gozatu dezakegu, ez? Zalantzari gabe beraz, gomendatzekoa filma ere ikustea, ez? Erruz, historikoki benetan egin behar dalako, ekarri behar dugu gaurkotasunera urte horietan gertatu ziren gauzoie denak, oso importantea da hori, eta gero pelikularen barruan hainbat eta hainbat balore ere espezial ikusten dira eta gozatzen dira. Ehun da hogei taupada minutuko, hori da aurtengo Sebastiane saria, gaurkoan esklusiban aurreratzen dizueguna Zurolako butaka saioan. Baina Sebastiane sariek badute beste bat ere, latino saria direnak, dagoeneko hori aipatu ditugu eta baita ere aipamen txikiak nahi diogu. Bai, lehengo ostiralean Horizontes Latinosen hasierako pelikula izan duzan, guk urtean zehar saritu gendun Una Mujer Fantástica deitzen dan pelikula hori, eta ja bai, sari hori eman gendun. Ezberdin du nahi du, Sebastian sariak bi atal ditu, bata da latino hori urtean zehar ekoizten diren pelikulai ematen dioguna, eta gero, Sebastiane saria da hemen zinemaldian ikusten ditugun pelikulen artean saritzen duguna. Orduan, latinoa eman gendun, oso ekitaldi ederra izan duzen, zertikaren bueno, aktoreak, direktoreak, danak hemen zeuden, eta horrek ere berezia egiten du emanaldia. Eta orain, pues hori, gaude pixka bat, ba, Sebastiane horretan, ez? Jarraituko dugu orain Anderrekin, zeren aipatu dugu saria irabaztaz aparte, ekoizpen etxe propioarekin batera. Azpimarratu, eta gerora, ba, etorkizunean garrantzitsua delako, industriak duen garrantzia zinemaldian ere. Ikusten ez den zerbait da, eta zu bai ibiltzen zarela zinemaldian bereziki itzaleko lan horretan, bilerak, hitzegin, ikasi, ikusi, eta pixkatean nahiko nuke balorean jartzea zein garrantzia duen zuentzat, sortzaileentzat, ba, zinemaldiak ere industriaren atal hori izatea. Industria, suposatzen dut aizeala, industri klubetaz eta hemengo sozioaz. Guretzako, nik esan izango nukena da, ontan hasten zarenean da zure bilbidea zibertzeanean, hasieran agian kostatzen du ordaintzea kuota, honea etortzea, eta eman irudi dezake ez daukala sentidu ikan, etortzia lehenengo urtetan guri pasatu zitzaigun eta sentitzen ginela bururik gabeko jarra bezala, emedikan bueltaka. Baina nik, azkenian, ikusiz ikasten da, eta egia da, honea urtez-urte etortzearen medioz jendeaekin hitz egin, eta batez ere besteen aurkezpenak, besteen bilerak, eta bueno, lotxa hori galdearen poderioz, behin iristen zaizunean momentua, zure proiektua mahai gainean jartzeko, ja etzaudela etorri ez bazina bezalako puntuan. Eta nik uste dut hori dela bere garrantzia, honek jartzen digun lekua, eta honek daukan amalgamatzeko kapazitatea. Eta azkenean, tontakiri bat dirudi badin badire, iaia denak maila berdina jartzen gaitu, hasi berriak eta urte asko daramatzenak eta hori eskertzekoa da. Nik aipatu nahi nuke baita ere industriari buruz, lehen komentatu zaitudan zerbait, eta da, horren inguruan baita ere Sebastiane saria eta gehitu, hirugarren urtez antolatu ditugu Iberoamerikatatik datozten programatzaileak, ez? Republika Dominikanatik, Panamatik, Guatemalatik, Txiletik, Argentinatik,
eta baita ere estatu mailako beste hainbat LGTBI zinemaldi programazioa egiten duten pertsonak. Eta guztiei dana baita ere Industri Klub horren inguruan hartatu ditugu egun hauetan, saio asko izandu ditugu, eta beraientzako ere lujo bat da, ba, bueno, hemen dauzkagun baliabide horiekin, gero berriro ere bueltan, beraien errealitatera bueltatu alizatea, ez? Eta errealitate zaila, ez? Askotan. Ja, gurea baino askoz ere zailagoak, azken finean, bueno, guk bentsat argita garbi daukagu gu lehenengo munduan gaude eta bueno, horrek erresten gaitu dizkigu gauza asko, ez? Eta hauek beste realitate batzu dituzte eta gure gana etortzeekin, hemen hartatuak izatearekin eta gure laguntza jasoarekin, ba enpoderatuta bueltatzen dira beraien herrialdetara eta bere lan egiteko, ba bueno, bultzada eta indar berrituta, ez? Eta jakina da, Donostiako zinemaldiak ere hartu duela konpromiso bezala, bai LGTBI mugimenduari begira eta beste mugimendu eta beste masailei begira, baita ere modu irekian eta integratzailean lantzea gauek, gauza hauek, zeren zinema dira eta garrantzizkoak. Bai, eta dudarik gabe gaina, eta nik hori eskertu beharra diot Rebordinos jaunari, zertikan bera zuzendaritzan dagoenezk eztik, honek ez du esan nahi lehen ez geundenik, baino errestu gatuzte oso hartatuak eta oso mimatuak sentitzen gera, lagunduak ere bai, eta azken finean, ba, bueno, ba, gure lana ere hori da, gu gizarte eragilea gera, gu gizarte mugimenduan gaude, baina zer nolako bueno, indar batuketa bilatzen dugun bide horretan, ez? Ez gaude bakarrik, hartatua gaude, lagundua gaude, eta azken finean horrek zinemaldia bera, gure gizartea bera, gure lurraldea bera, Donosti bera, hobetu besterik ez du egiten. Andrei galdetu nion zeren, beritzeri itzuliz sortzaileek duzuen erronkei begira eta dituzuen baliabideak eskura zuen proiektuak gauzatu alizateko. Aurtengo zinemaldian hainbat sari jaso dituzue euskal sortzaileek, dagoeneko hainbat aipatu ditugu, atzokoan Maider Fernandez gurekin izan genuen, bihar Telmo Esnal izango dugu gurekin, justu Global in Progress sailean dantzan proiektuarekin laguntza hori jaso duena edo. Garrantzitsua da ere halako sailetan askotan zinemaldia oso munduan proiektatzen dugu, ez munduko ekoizpenekin bertako sortzaileek ere halako sariak eskuratzea alegia. Garrantzia berezia du ikusiz hemen ere industria bat pixkanaka bada ere eragin daitekeela. Askotan sariekin pasatzen dana berez zerbait saritzea behar balin baduzu esan nahi du oraindik bultzada bat behar duela, ez? Adibidez zuen kasuan, ez? Oso argi ikusten da ematen da hori bisibilizazio bat emateko eta bultzada bat emateko. Askotan esaten da gauza askotan, ez? Independentista ez da helburu bat, bezik eta transizionalitate bat, gauza hauetan berdin existitzen dira gure gure sari berezia, zinema euskalari eta guzti horrei, ba bueno, azkenean ez gaudelako gizarte bilinguismo batean, diglosia batean gaudelako, gure gizartea dena delako eta azkenean zinemaldi honek eman diezaiokin bultzada eta laguntza, ba oso handia delako. Orduan, ze esango dizut, ez da garrantzitsua denik, baizik eta nahita nahizkoa denik, eta gainera ikusten ari da denboraren poderioz, handia, loreak, dantza, jarretu zaket, bere fruitu ematen ari dela. Bere fruitu ematen ari dela, eta asko eskertzen dugu. Bai, egunerokotasunaz ere galdetu nahi dizuet, zeren, bueno, hemen zabiltzate, ara eta ona, zinemaldian ere, eta beti galdetzen dugu, baina lana egin, batekin eta bestarekin hitz egin, baina filmak ikusteko aukerarik izan alduzuzu, Tander? Bai, ikusteko aukera izan ditut, eta egia esan, bueno, beti bezala saiatzen ez juten beti sekzio ofizialekoak gehiake pase prensarekin izaten dugu, eta aurten asko gozatu dut lautor pelikularekin. Badauzka puntu asko gustatu zaitzen, baina batez ere aktoren ikuspuntutikan, eta bueno, nik gomenan dugu nuke bintzate ikustea juteko, buelta bat emateko, eta gero jagaldetzen manin badiazu, ba, handiarekin orain dikain ustu dagoela resako horretan, ez? Zeren, beti saiatzen ez banatzen, euskal produkziotan alde batetik zer iruditu zaidan ekoizpen aldetikan, nola dagoen egine eta gustatu zaiten. Eta aurkitzen duzu nian olako zerbait, ekoizpen aldetikan, eraman duena euskerako zinematografia beste nivel batea, eta gaine aukitzen duzu suertea, gustatzea, ba, eske orduan da, goza bat izaten da. Era bat ados, Anderrek esaten duenarekin, eta baita ere nik aipatu nahi nuke, guk hainbat pelikula dauzkagu ja mandamentuz, nolazbait ikusi behar ditugunak, eta hainbeste lan, zertikan, jende guzti hau dena kanpotik ekartzeak, hartatzea, beraiekin egoteak ere, denbora asko suposatzen gaitu, ez da hainbeste pelikularik ikusi aurten. Beste urte batzutan gehiago ikusi izan du ditut, baina ados handiarekin, hori bai, hartu nuen ere tartea ikusteko, eta aipatu nahi nuke,
Naiz eta 120 tapada minutuko saritu dugun, aipamen berezi bat egingo diogu Soldati pelikulari. Ni normalean joaten naiz pelikulak ikustea ezerre jakin gabe. Gustatzen zait ahalik eta birjinena azaltzea eta esertzea. Ni jakin badakit ze ordutan egon behar dudan eta nun. Eta ez dut gehiago jakin nahi izaten, batzutan ez da beti kumplitzen, zer digan kutsumitxuak etortzen zaizkizu edo jendea izketan. Bueno, eseri nintzen eta hasi nintzen ikusten, serbio-rumano-belga produkzioa. bueno, bitu ze ondo. Hasi izan pelikula eta, bueno, ba, ikusi behar dan pelikula da. Benetan, nola direktore emakume gazte batek errealitate rumano hijito maneli beraien musika mota antropologo rumano txuri esango genduke bat haien arteko harremana kartzela, bueno, nik ja ez dakila zenbat kolore eta zenbat ingrediente gehioz auzkan pelikula horrek, baina benetan aipatzekoa eta posible baldin bada sare eta edo gure zinematara etortzen baldin bada aholkatzen zaituzte baita ere Soldati ikusi dezazuen. Bukatzeko, zeren zurekin gaina Joseba, aipatu nahi dut, labur bada ere, bai. Uste dut atzu esperientzia surrealista bat izan zenuela filme batekin, eta labur bada ere hori azaltzen nahiko nuke. Bueno, ez nekien oso ondo ze adjektibo jarri, baina atzo, zazpiter ditan, Victoria Eugenian, La Llamada, deritzen pelikula bat ikustea joan nintzen. Eta esan zaituzten bezala, ez nekin ere ezertxo ere pelikula honetaz. Eta topatu nintzen Victoria Eugenian, gure Victoria Eugenia eder horretan, ba, esperientzi surrealista batekin, eta hor utzi nahi dut norberak bizitu dezala. Seguruen igaina oihartzun handia izango du pelikula honek. Baina seguru nago, zinemaretoan topatu zenituen pertsonak agian guk ez ditugula topatuko, Andre eta biok alako filme bat ikusteko, hori ere egia da. Eta ez da jarrera ere, jendea zuti jartzen zan, kanta kantatzen zituen, osea, gure zinemaldian ba, beste modu batetara normalean ikusten ditugu pelikulak. Atzokoa, erabat, surrealista izan duzen. Ander, gogoratu La Llamada ikusi behar dugu, beraz, ea aukera izaten dugun, lan eta lanen artean horretan ikusteko, eskerrik asko gorgon izateagatik gurekin, zorionak, saiatu deskantzatzen, alba duzu? Bai, bai, saiatuko nahi deskantzatzen, eskerrik asko zorionagatik, eta, bueno, egia esan guk badaukagu pelikulak ikustea klabetxo batekin industrin, hasike saiatuko gara pentsat. Hori bai jendeak aztuten du, askotan ez ditugu ikusteko aukera, baina gero zinemaliak ematen digu ikusteko aukera, eta igual datorren astean egiten dugu gure errepaso zuetxean. Hala ere, eskerrik asko hemen entrevistatzeatik. Vale, ba, eta Josebari bai eskerrak eman, zorie animo, zuen Sebastian esariakin, eta ea zer nolako, bueno ba, sari banak eta egiten duzuen. Eta mila esker zuei, eta bueno, eta guztio, gonbidatuak, arratsaldeko zazpiterritan hemen kur, oso gertu dago, galerian, inguratu nahi duena, beti ongi etorri izango da. Eskerrik asko. Eta justu, aipatu dugu, bueno, Sebastiane Latino saria, una mujer fantástica, filmak eskuratu duela, bai justu, film horren trailerarekin agurtuko zaituztegu, edukolako berreskuratu, eta hemen ere dagoeneko aipatu genuelako, eta barrera polita izan duelako. Hemen txeduzue, Una Mujer Fantástica filmaren trailera.